Ba, sakez, bakoitzak, bina falta. Lujanek ere aukeratu du berarentzat egokia den pelota. Rekalde Kaides. Da horretan funda, Bai, Txapagaina botatzea zen bere asmoa, hortxe motz-motz Txapagainean, tanto egiteko modurik errezen hau zelako, baina txapapera joan zaio. Uruzagun berriro. Ordoa, hortxe utzi nahi izan du, baina berak uste baino okerra batea zen. Zelan dizan gauzak, hemen gure barik Txapagani gutun da zarretzen, da gure danien bera. Lujanen sakea. Oso zaila zen, baina eraman egin du, eta orain honetan lehen falta izan zaion zuerte izan du. Hogei eta hogeita lau. Osta. Nahiko egin du hor pelota jotzearekin ere. Bai, sakita oso. Oso. Gatxa zelako. Beira. Eraman, eta Txapagaina joan ezkero hori tantua da. Ordoa, Iruñako pelotaria sakea egitera. Bi hormetara bota du Lujanek, Rekalde. Lujan, haide sartu beharko du Rekaldek, ez du astirik izan. Lujan, ez du talarri, motel. Pelota harrapatu eta tantua egiteko modukoa zen hori, baina mogitze asko kostatzen zaioku bat. Bai. Hori tankin mogidu, bida. Rekalderen sakea. Oso ondo, jaso du Lujanek, Rekaldek ere bai. Eta huts egin du Lujanek. Bote motza egin dio, hori bai, baina bera ere benetan baldarri bili da. Bai, bera prepa dute doia, da gero sarritzen ni beti izan duzit hori barrez, Peloti pari nobera korregidu bido hori. Peloti egin bota txarratzen bada, segur, den bioso ez geldikon. Beira. Geldi da hor zema denpora motuzon. Bai, berak uste baino laburrago gelditzen zaio pelota, baina... Aranda guzti denpora asko motuzo, Bai. Barrido pelotian ajuteko. Hogeita bi eta hogeita lau. Tanto bire geratu da. Rekalderen sake ez da txarra. Lujanen erantzunare ona. Rekalde. Horreztu gehi astindu pelota eta gero gora joan zaio. Rekalderi, goiko txapa jo du. Da ikusiko baino, a ber, hori fuerte jodaute, kunbasan igual pasetako pelota zu izen da. Badirudi aurrean jarraituko duela sakea errestatzen Rekaldek.
Bai, ze momentuz minkeio da bertatik egiten. Eta aurreko pelotaka da horren ondorioz, pelota apurtu egin da. Bai, beren aizen da. Beren Rekalden pelota izen da. Goiko txaparen ertzan bat edo joko zuen behar bada, eta pelota horrekin ezin izango dute jarraitu. Rekalde, eraman egin du, ez dakit iritsiko den, bote handia egin diote iritsi da, bai. Orain honetan ez, orain honetan Rekaldek oso ondo enpalatu du, etzen batera erreza. Ez. Baina ez zino beto sartu da bote laster horretan eta tantua berarentzat. Hor, bota bia ben. Ja, berentzako ero ez eskuremon. Hor mabize bota den deu moruen. Igual pasetara junta bera, baina ez ondo jo. Eta gero, Rekaldek bere teknika bikaina erakutsiz, ezin hobeto jo du pelota. 23 eta 25. Emozioa bintzat badu. Eta partidu da larri honi nionen ben. Ez dago, esertxo ere erabakita. Beira, nola joan den markagailu orain arte. 6 eta 2 Rekalde aurretik. Gero 10 eta 6 Lujan. 13 eta 10, 16, 22 eta 17 aurreratu da Kubarra. Eta momentu honetan 25 eta 23. Rekalde pelota aukeratzen ari da. Eta behin bitartean Lujan Kubarra pegapaloa behar den moduan ipintzen. Rekalde perro eta 19 pelotaka da jo ditu Aides, botez, esan nahi dugu, Aides 12, Lujanek 77 botez, 5 besterik ez Aides. Badirudi Aides konfiantza gehiago duela Rekalde. Bai. Guztira orain arte 100 eta 43 pelotaka da jo dituzte. Rekalderen sakea, bi hormetara, baina kantxa erdi ingurura. Orain zaila, Rekalderentzat ezin eraman. Horre erdi berien geratzen zarinen zeurrea esatzera, horre peloto jatxarra diez. Lujanen pelotaka da indartzua eta Rekalde biderdian gelditu da. Eta ezin eraman. Bueno, berriro Aides hartuko da Naparra. Ormabietara, errebesez sartu da Rekalde, berriro ere bai. Beste, horren beste. Hiru aldiz, bi hormetara, laugarren hauxe, eraman Lujanek. Eta orain, Dottore kokatu du pelota hori eskerreko horma inguruan Rekalde. 24 eta 26, hortxe dago. Bi tanturen alde hori mantentzen ari da Lujan. Lujan da ber. Baina bi tantu palaz ez dira esan. Partidu, aurrera doi, bai. Kostako jakie. Eskapeti oin. Da Rekaldeke momentuz bintzete aurri inpantu danetik eta honak nizta izapasu da partiduen, baina berentzatelun do asko partiduen, ze nik usto datzin gatu bazala, asko sake gehiago sartu dituzela. Bai, nik usto hori ez. Ze, erraze betara behiten dau, konfiantza gehiagoaz. Sake ez da bat ere txarra, erantzunare ona, baina kanpora. 25 eta 26. Ez dakit, zer ikusi behar dugun. Behin bat aurretik, behin bestea. Indarrak parekatuta. Eta edozinek
lortu dezake garaipena. Kantxa lehortzera dator epailetariko bat. Bai, hemen egiten duen humedadia ez da Sergio botako da behar asko. Bai. Ba, bitxu zelako dutzu egiten da bertan. Rekalde, sake egiteko prest. Berdinketa lortu nahi du. Sake luzeegia izango da. Luze, bai. Urrengo hobeto neurtu beharko du. Gordoa berriro ere Rekalde. Oraingo hau. Ondo, eskerrera, aire sartu beharko du. Pelota benetan zaila, baina ez du suerterik izan. Txapapera joan da moduan, gainera ere joan ziteken. Bai, da tantue. Igual. Ba, 27 eta 25. Oso pelota zaila zen, hankartera etorri zaiolako. Osi duzu, Eta balaren puntarekin harrapatu du, baina ez da txapa gainera eramateko gai izan. Lujaren sake orain. Eta kantxaren erdi-erdian jarrita Rekalde. Biormetara. Rekalde gondo. Lujan. Honek ere bikain, baina sortitaria gainditu egingo du bai. Gainditu egin du. Gutxigati, baina gainditu egin du. 26 eta 27. Pelotaka da ederra, baina arrisku hori ere hor dago. Eta kantxa osoan buruz-buruko partido izan baliz, orduan tantu bikaina. Baina sortziterdian horrek ez du balio. Oso pelotaka da. Eta sortziterdiko marra inguruan egin du botea, baina sentimetro batzuk atzerago. Sake motza egin du Rekaldek, baina ona izan da epailen iritziz. Lujan, Biormetara. Rekalde iritsi, txapara. Rekalderen pelotaka da, txapara. Bota inde jugadi, Bai. Ba, berriro ere bi tantuko aldea. Ia oina... Kuarrarentzat. Bai, oina ez direz hasi eta kada untitxuk egiten, Oina bat... Oinortxe. Batak hortxe da biza, emetik horrela ja... Lujanen sakea. Rekalde gaidez, ondo, ez da iritsiko, bai, iritsi bai, baina modu txarrean jo du pelota hori, eta 27garrena. Eta hori peloti, normalin ondo eta peloti izen da. Bai. Tena den, oreka ezin handiagoa. Hortxe, tantu bat, bi, bat aurretik, beste aurretik, baina ezer ez dago argi hemen. Eta partida zirenetik, 48 minutu bete dira. 174 pelotaka da. Rekalderen sakea. Biormetara, oso ondo. Aukera Rekalderentzat, huts egin du. Pelotarik errezena huts egin du. Berdinketa hortxe zuen Rekaldek, baina berriro ere bi tantuz aurretik. Lujan Kubarra. 29 eta 27. Bai, erregalo, ona indogor. Bai.
Zailen egin eta gero. Azken pelota hori aportu eginda. Beste bat aukeratu beharko du Lujanek. Dagoeneko bi pelota aportu dira. Bai, damen erresa da, Zeran neurri nibili gainen gero haipitena untze asko dan. Eta ez da izaten ona, oin sasonetan hoitutu basu zure pelotiaz, barrido kamizio peloti horretara konfiantzia hartzeko ez da ona. Partidu egaltzen zoi zenien, basarretzen bez, eta gauza bat, enbida peloti ekan bizeu, ero dana la irabazteko ez da, baina irabazten doinak peloti ekan bizeu. Lujanen sakea, Rekaldek erantzun, Lujan iritsi egingo da, pelotaka indartzua jo du, Rekaldek ere ondo, Lujan, Herriro Nafarra, Lujanek aidez nola edoala, Rekalderen zat. Lan zaila, baina ondo egin du, eta hori kanpora, indar asko eman dio, gehiegi gurutzatu du. Lujanek 28 eta 29. Bueno, lehen gautze, oin gautze. Ondo jokatu dute, baina azkenengo pelotaka da horretan Lujan ez da zuzen ibili. Hor dago, gehiegi gurutzatu. Kontrakantxera eta asko gaitik egin. Rekalderen beste sake bat. Hor duzue. Hori darra daia. Lujanek eraman egin du. Rekaldek eskerretik eskerrera. Herriro Rekalde. Lujan. Rekalde iritsi eginda. Lujan ez. Hanketatik, naiz eta lesio larria izan. Asko sobeto Rekalde. Bai. 29, aspaldiko partez berdinketa. Horri bile da beti, tantu batera bi tantura Rekalde, baina azkenean lortu du berdintzea. Azkenengo ramasin egin dabe. Eta hortik aurrera ez da baina bat bera be. Zeina, amarna, amazeina, hortik aurrera beti Lujan aurretik ibili da. 3 tantu ere bai. Baina azkenean 29. 35 da neurketa. Sake ona, erantzuna ere polita. Lujanek indartzu, Rekaldek ere ondo jaso. Eta berriro ere, pelota motza margelditu zaio eta Lujan ez da iritsi. Hogeita hamar eta 29. Nafarra aurretik markagailuan aspaldiko partez. Nik uste barrez, lehen besan du, baina eurrien paneteaz ondo planteo du partidua. Bai. Ze beste modu batera jogatzen ipini dago Lujan. Ordo Rekalderen sakea.
eskerrera. Lujanek jaso. Rekaldek eraman. Lujanek indartzu. Rekaldek eraman pelota, benetan zitala. Hau orain izailagoa, ezin. 30. Eskarri deuen indaraz aprotxo egin du suabe pinite pali errebesaz, Baina ez txako asko falta izen ailegetako frontisera. 30, a ber. Hametik aurrera zepa estan dan. Hortxe gongo diez. Biozak taupada bizian. Eurek, ulasa jonko la, baina hor da bizena pestiz ondo biliko. Ez. Eta gogoratu, Jon Andreok, finalerako txartela dagoela jokoan. Eta final horretan Gaubeka izango da. Iazko txapelduna. Eta urten ere, ligazkako partidu guztiak irabazi dituen bakarra. Horre hongo da. Partidu behir etatiki aber, zeinetateko. Markagailoren nondin orako ikusten ari zarete hor. Bat aurretik, beste aurretik, berdinketak. Eta orain ere, berdinduta, 30. Rekaldek eraman. Berriro Nafarra lanean. Lujan, gora. Ez du kolpea ondo jo. Kasu horretan eta gora bota du pelota. 31 eta 30. Da normalien Gaubekantzako kontra jo txarrena Rekalde izango leitzike, Zer nik uste bestia domino ingo lokela hobetu hau. Ara egitzitzen dugu moruenan pelotia neurrien itxi. Baina lehengo hau irabazi bida. Dena den, ligazkan Gaubekak Rekalde irabazi egin zion. Baina ligazka kontu bata eta finala beste bat izan daiteke. Rekalde iritsi eginda, baina min hartu du. Min hartu du. Tiro jo mozo. Zain tiratua izan du itxura baten. Iztarraren atzekaldeari oratu dio. Eta badirudi zain tiratua izan duela. Partidua 31 dago momentu honetan. Ikur dezagun. Pelotari Zabalerantz atera da. Rekalde ondo abiatu da. Baina hor, zain tiratua izan du, itxura baten, ez dut uste beste eser izango zuenik. Iztarraren atzekaldeari heldu dio. Eta finalera Lujan. Ez zuen honelako amairarik merezi gaurko partiduak, baina azkenean hori da, asarrea, normala da, asarre egotea Rekalde. Kasko ere jaurti egin du. Eta Rekaldek zaintiratu dauka hortxe, jokaldi horretan, gertatu zaio. Iztarraren atzekaldera eraman du eskua, eta badirudi ez duela jarraituko. Aldageletara joan da, baina ez zaigu iruditzen bueltatzeko moduan egongo den.